Real Sociedad fundazioak egiten duen ekintzaren barruan dago kanpus hau sartuta. Errekorra daukagu izen emateko kopu horretan, neutikan gora. Lau egunean zehar egongo gera bereekin gozitan, lau ordu lanean. Ba, gure helburu nagusia da batez ere bonaurrak lehendabiziko zeagunetik ondo pasatzea eta gozatzea. Elkarren artean ezagutaraztea ere eta ez bakarrik futbola ardatza bezala, baizik eta kirolanitza ere. Kirolanitzaren barruan aukera dugu ere landaberri ikastolan eta han bertan ere, bueno, frontoia dugu eta zenbait ere eremu desberdinak, adibidez saskibaloia, pilota eta horrelako gauza jolastea. Balorek ere lantzen ditugu eta balore horien artean, bueno, badago batez ere jolasa kooperatiboa beraien artean eta gero ere, bueno, pues errespetoa, laguntasuna eta pentsatzen dugu azken finean ere eta gure eremua Real Fundazioa bezala, bueno, pues hoiekin ere lantzea alde batetik anarlo batetik kirola, kirol anistasunaren barruan eta bestaldetik baloreak ere, ba esan dugun moduan, beraien artean elkar ezagutaraztea eta errespetoa eta horrelako gauzak egin eta ikaste zateko.